hartan ez da adineko jendeen artean ere inorketzekila zergatik txierdi ez izena erabiltzen zunik. Baina txierdien izena, berak aitortu izan duenez, ba, hain zuzen ere Euskal Usadio zaharrari bidea emanez toponimoari zegokiola. Hemen zegoen txillardegi etxeari zegokion. Eta hemen Gaskuña plaza jarri dute udalak hori onartu nahi izan ez zulako bere garaian, gu jarriko dugu txillardegi plaza antzen, eta bide batez, aprobetsatuko dut esateko, antiguatikan atera zenetik ona bueltatu zen bitarten 16 urteetan, 28 toki eta etxeetan egon behar izan zen bera bere familiaekin. Antigua, Azparne, Miarritz, Paris, Antoni, Chevilly-Larue, Azparne, Angelun, Bruselasen eta Anberesen, Waterloo, oain Puigdemont dagoen tokian, Bruselas, berriro ere, Bordele, Tagnos, Zaldagmainak, Nogaro eta berriro Hendaia. Tokirik toki ona bueltatu bitarten. Ona etorri eta zer gertau, ez bizirik zela, ez da hil ondoren behar bezalako aitortzari ez zaio egin. Militante antifascista eta antifrankista. 16 urte bere etxetikan kanpo. Senatari bezala tirokatua izan zala Alcalá hotelean. Bere ondokoa hil zuten, Josu Muguruza. Aldamenekoa, Iñaki Esnaola abogatu donostiarra ere, zauritu modu larriki. Inork ezaio hori behar bezala aitortu, ez biktima bezala, ez militante antifasista bezala, eta bain ustez demokratak ditzen diren hoiek, ez diote onartzen, zergatik, azkenean, beraiek ere bilustuta geratzen direlako, larrubizin geratzen direlako, beren antifrankismoen historian ez baitago ezer, utzaren urrena. Eta horregatikan, ez dute alderatu, ez dute erkatu, ez dute berarekin inolako konparaziorik egin nahi. Eta konparaziorik ez egiteko, oberena zea da, noski, bertan beratik kekentzea, ezabatzea. Pues gu, ezabatzearen partez, oaintxe bertan jarriko dugu hemen, txillardegi plaza izeneko izendapena. Ez dakigu noiz arte irongo dun, baina bitarten behintzat gera dedila orain. Trumboik bere garaian egin zitunak. Trumboik berso sorta luzeago egin zuen, baina lehenengo bi bakarrik ekarri ditugu onera abestu alizateko. Abestuko dugu denok batea, ala moduz, baina Amurizak sortu zuen aita izena kanta beharrak doinuarekin. Beraz, 10 handia da, eta da, aita izena kanta beharrak, orduan hau izango litzake, gazte askorik somatu zuen, bai, bai, hirugarrena, bat, bi eta hiru, gazte askorik hasita, bale? Ba, bi eta hiru. Gazte askorik somatu zuen, ikastearen taupada, amaren hitzak hasi bihurtuz, izan zitezen landara. Ekin ta ekin irmoa daitzen, ornitu zuen landara. Baita aukestu landoro bila, arantzazuko hartara. Baina oso maiara, euskal zain oso maiara. Azkot modurak merezizuen, igotzeak oibradura, neutu ezina zenbat doblazen, arekin dut gizon gura.
bultzatu zuen. Euskara, euskal kultura, berpizkundea zaen apenaz, ere gain hartu zardura. Donostia hau izendatzea, udalak dauka eskura, India, Euskaltzandian ez zioten lekurik eman, baina gutxienez arauak eman zitun eta oinarria jarri euskera batua sortu alizateko, baina normaltzen dia baino, bueno, berak nahizun, gizarteak hartzea horren ardura, euskararen erabiaren ardura, beraz, soziolinguista izateaz gain, aktivista izan zen, arlo hortan eta Euskal Herrian euskeraz elkartea ere lagunduzun, eta bukatuko dugu beraz Euskal Herrian euskeraz abestiarekin. Hor dakazute pasatutako liburutxoetan, hor da justo hasieran eta berriro emango dizuet nik sarrera eta gero denon artean abestuko dugu. Badakizue Euskal Herrian euskeraz, beraz, bat, bi eta hiru. Euskal Herrian euskeraz, euskaraz eta hortara goaz. Adalara janoz baitezagu da hori gaur edo irabaz. Zabinean eta airean gure izkuntzak artezan arna. Euskal Kabalaena urrengoa izango da zazpita bat, orduan berriro ere elkartuko gara, euria eta guzti. Eta orain, familia eta Jean-Louis eta, bueno, nahi duenak ere, hemen horma irudien aurrean argazki bat egiteko saioa egingo dugu, eta orduan orora argazkilariek argazki poli bat behintzat atera izango dute egun eskas honetan. Mi esker, berriro ere, eta urren arte. Thank you.